Miguel Ángel Páez irigarapenerako eta obretarako ordezkariak, Jose Antonio Santano Irungo alkateak eta udaleko beste zenbait arduradunek San Juan Etxe Handia eremuko obrak bisitatu dituzte. Bisitaren helburua lurrazpiko aparkalekoa eraikitzeko indusketa lanen hasiera bertatik bertara ikustea izan da. Abuztuan zehar egin eta irailaren lehen egunetan amaitu ziren aparkalekoaren gaineko lauza egiteko egitura lanak. Lauza hori, aldi berean, lurrazpiko eraikinaren teilatua eta plaza osoaren etorkizuneko urbanizazioaren oinarria izango da. Indusketak gaineko lauzaren zutabeak eta eusteko hormak airean utzi ditu, eta aparkalekuak izango dituen hiru solairoetako lehenengoaren hasiera besterik ez da. Indusketa udaletxeko fatxadatik hurbil dagoen pantalla hormarantz abiatuko da. Obraren fasea luzatu egingo da eta horren iraupena indusketa egun bakoitzeko ateratzen diren metro kubiko lur kopuruaren eta lan erritmoaren araberakoa izango da. Miguel Ángel Páezek proiektu honen lehenengo fasea amaitzeak lehentasuna daukala adierazi zuen. Lanengatik batez ere oinezkoek jasan behar dituzten trabak lehenbailen kentzeko. Si vamos a poder empezar a partir ya del mes de diciembre, si todo va bien, es a comenzar ya lo que es la colocación de la baldosa definitiva de la plaza. Es decir, que incluso mientras se esté trabajando en el sótano de este espacio, ya se va a poder empezar a disfrutar de la superficie y, por lo tanto, bueno, eso va a aliviar muchas de las incomodidades que en este momento estamos sufriendo en cuanto a lo que son las conexiones entre la Reundi y el Paseo de Colón. Bestalde, Prudentzia Arbide kalerantz doan errepidea dagoeneko ederki definitua dagoela ikus daiteke. Kale honetako zerbitzu publikoen azpiegitura batzuen instalazioarekin ere hasi dira.